Diktadurarik ankerrenak ere zuen inoiz herri honen irrintzia isildu. Kolpatu zuten herria, euskera debekatu, gazteak atzilotu, eta esen nahikoa izan. Ikurrina desagerrarazi zuten, beldurra zabaldu emakumea jasarri, eta esen nahikoa izan. Milaka herritar torturatu zituzten, akabatu eta bide bazterretan desagerrarazi zituzten, eta esen nahikoa izan. Euskal Herriaren kontra dena, dena egin zuten, eta esen inoiz nahikoa izan. Herri honen askatasun egorria itotzen saiatu ziren, ez zuten lortu, ez dute inoiz lortu, gaur hemen gaude, zutik inoiz baino indartzuago eta gure helburuetatik inoiz baino gertuago. Txiki eta otaegi hil zituzten, bai, beste hainbat eta hainbat hil zituzten bezala, baina 49 urte geroago, gure irrintzia Euskal Herriaren luze zabalean entzuten da. Hemen gaude, haien banderekin, haien amets eta egitasmoekin, eta hemen jarraituko dugu, irabazi arte!